Hemen dara besetek ginen lagun orduen, kuadrile batzen ginen, bueno, kalien da, gaztetan ba, junkaran da, gabien da, bueno, harmonizia derrere. Bai, da zer egiten zenuen, zer egiten zenuen? Batiru leuket da. Batiru leuke? Emarra baiket da. Bandera katazteizu, bandera ipini holanda. Matan da, ez da handik gaineketan zion, da, paseloten da hartut, urte bezeko zaketa, dirik izan egoten da, niba esuteko da, handik izan dabe. Bai, harmonizi bai zeuen lagun artean. Harmonizi nipetu dut zarbaino meziago gozara. Da bizimodue kalien asko, ez da? Bai, bizimodue kalien... Bierra ingegero, gero kalien asko. Bierra ingegero, bai, bierra garrotea, Garrotea. Bierra garrotea. Horaitze bierriako agorra izateza. Nainin bierra, kanantzako da inbeste hiri eta bierra. Bierra asko. Doen bikaizar gaur batzuk. Eta hori, esan duzu, marrogeik eta papiru leuke eta horre gaztetxue zinenien. Gero ja kaskondotxuek, nausitxu hauek zinenien? Nausitxu zinenien, ja bitxio. Urtun asko ez da. Duen ja... Ordun bai, urten gabetan da, zapatutan da urten. Bai, urtengo zen duen, gabetan, tabernako tradizio beti egon die. Taberna urtetan Jesus urti pasau zien. Diru nunut esan da, etxeako justuen. Taberna da gero, inoze, bierra eta basuen da por batein jo urguentxe, jute ginen nina, ordun beha por bat. Igual, alematea zenguru eta zintxuen diruk ez da, hor zego zo.